20 urtetik gora siriala ateratzen da. Pentsa dugu 22. urte hurrena dela hau. Bueno, ja 6. esaio tira jagoaz, hasi ginen urte hasiera alden, eta 6. Ba, azkenen ikusten bezala, gehozta ume gehiago balin badia, jende gehiago behar izaten da, eta normalen 10 bat begirale edo gaude dena antolatzeko. Begirale zela 15 bagare, baina ensaio eta 7-8 etortzea generalen, baina gehaukeu gaztegok txiritu leheno ibilienak laguntzai bezala, orduan behien laguntzakin barrexa mateu. Adina ibia, 5. mailatiken DBH lauea. Baina gero atatzen dira leheno talden ondako jendea, gurasok eta begiralek. Ez, justu gaur azkeneko abestikin gare, beste guztia ikasi eta ondo joazten. Ba, ja, erresa. Pauso batzuk zailago dira, baina pixka kostatzen zaigu pauso batzuk. Hasieran ez, pausoka ikaste deu, luzea da, orduan pauso desente die. 6 minutuko abesti bat hola izatea gutxo gora bera. Eta, pixkanaka ikasten jutekea, baina, nahiko baldarre. Hasi ginen oso gutxi ateatzen, baina ja urtetik urtea gehiago. Aurten adibidez, 160 inguru edo atako geha. Hoi, pazientzia asko, gehima pazientzia behar da. Hainbeste ume dominatzea momentu oso zaila. Ustezunez seitu despistatzeia eta... Ite deu, abenduko zubin, gehatzega asteburun eta antolatze deu dantza edo. Bai, uste zaiten, nik esan hasiatik apoiatu izan da, así que negatik ondo atazen. Jantzia daukau Ibarrako modista bat, gukite deu aukeratu gai adibidez. Marrazkia eramaten digu behai, eta gero beak iten digu telakin da jantzia dana. Daude lau kolore, arroxa, urdina, naranja eta morea. Sorginanak, txapela bat, eta kolore diferentetako. Sorginaz, asko ez zait gustako. Ilara bakoitza dauka kolore bat. Eta laranjak betaurrekokin. Urtengoa lehenengo urtea, ateatzen naizela. Uste laugarrena edola, 4 edo 5 bai. Hau lehenengoa, hau da gure lehenengo urtea. Gehien behar ensaiokin bukatzeko. Gogoa, motibatzeko, motivazioa egida bai. Hala behar da bai.